Derio Nekazaritza Eskolan gaude, bertan nekazaritza familiako zikloak ematen ditugu, ez? Eta hemen dauzkagu gure nekazaritza arloko ikasleak Babazabala batzen. Eskolan normalean nekazaritza agroekologikoa egiten dugu, bai? Eta orduan, Bizkaian gaudenez, Bizkaiko laboreak eta barietate tradizionalak erabiltzen ditugu, eta horiekin saiatzen gara, bai, proiektuak ateratzen gero gure errekurtsoak direnak berbalorizatzeko asmoz. Biozientzia eta jasangarritasun arloan gure ikerketa eta berrikuntza arlo bat, elikagaiak, agroelikadura, bioekonomiari lotutakoa da. Eta bertan ikusi ginen, gizartea aldatzen ari den heinean ere bai, adibidez, basogintzan sortzen diren produktuak edo gure osteleritzako eskolatan, sortzen diren hondakinekin eta horrela, aukera baginukela, ez? Ekonomia zirkularra landuz, produktu horiekin irin berri batzuk sortzeko. Hauxe izan du da gure irinak proiektuaren, sorrera edo abiapuntua. Ahora vamos para el obrador. Adibidez, orain gure ikasleak obradorera eramango dituzte babazabal horiek eta produktu edo lehengai horrekin egingo ditugu hainbat lerro. Gure Irinan proiektuen barruan egiten duguna da, babak eta batu berez, produktua bera, eta eraldatu egiten dugu irine lortu arte. Guk lortzen dugu irine hori produktu desberdinekin, egin jako, osea, irine lortzen dugu. Bai, eskurrak, intxorrak, babak, idarrak, bababaltzak. Las que son perfectas las vamos a ir separando aquí en el botecillo, vais mirando, y las que tienen alguna picadura, las que son un poco... Lortu dugu ja babak, irine egiteko, kalte dekizenak, itxurixe dizenak, eta egingo duguna da bertara eruen molienda mekaniko bat egiteko. Así que eran pentsu testurako produktu bat lortuko dugu. Ve abriendo. Eta, opa, jausten da ona. Gero ekarriko duguna da ona blisterrera. Blisterrien eukingo dugu abiadura ertain batien eta berotzen danean geratu ingo dugu lortu arte testura honiokan eta finaua. Hori da. Hortxe lortu dugu, testura ertain bat eta honekin gure duguna da irin formaia, fin-finena lortzea. Orduan, baea pasatuz lortzen dugu azpian erabilgarria izango jakun irina eta goizen soberakinak izango die. Azken produktua bera, holako botitan edo plastikotan jartzen dugu eta egiten dugu batetikan teknikara bialdu analisiak eta egiteko, edo bestetikan artzandara bialdu eta bertan egiten dabez, jakin mota desberdinak, lortu. Gure Irinan, proiektuak daukan ezaugarritako bat, elkarren arteko aberastasun hori edo auzolan hori da. Proiektuak lehendabiziko abiapuntua, nekazaritza ikastetxean hasten da. Irinak sortu ondoren zer egin behar dugu? Irin hori ezaugarritu. Eta horretarako teknikara ekartzen ditugu, eta teknikak, daukan elikagai laborategian irin horren ezaugarritze prozesua, egiten dugu. Nekazaritzako elikagaien laborategian aurkitzen gara, eta hemen, Derioko nekazaritza eskolatik etorri diren lagin horiek aztertuko ditugu eta egingo ditugu azterketa, bueno, bi motatako azterketak. Alde batetik, balio nutrizionala begiratuko dugu, aztertuko dugu, eta beste alde batetik, ezaugarri teknologikoak aztertuko ditugu. Ezaugarri teknologikoak dira azkenean, irin batek, zer jokabide edo zer jokamolde izango duen sukaldean. Ze gaitasun daukan ura atxikitzeko edo olioa atxikitzeko. Balio nutrizionala aztertzerakoan, alde batetik makronutrienteak aztertzen ditugu. Lagin horiek dituzten grasa kantitatea, proteina kantitatea, karbohidrato kantitatea eta zuntza ere determinatuko dugu. Makina hau zuntz dietetiko osoa, zehazteko, makina edo ekipo bat da. Metodo honek hiru atal edo hiru etapa ezberdin dauka. Eta alde batetik imitatzen da, urdailean egiten den digestioa. Azterketa hauen helburua da alde batetik ezagutzea daukagun irin horiek, makronutriente edo nutriente horietan duten balioak eta irin horiek izango duen konportamentua ezagutzea. Gu irina hauek jasotzen ditugu Bilbao Ostalaritza Goi Eskolan eta hor egiten duguna da produktu berriak egitea irina honekin. Azkenean ikasleekin egiten dugu berrinkutsa gure laborategian eta kasu honetan egin dugu berrinkutsa indabaren irinarekin. Zer lortu dugu? Lortu dugu produktu ezberdin batzuk eta beraiek produktu honen desarrolloan hartzen dute parte. Egin ditugu, adibidez, batido bat irinarekin, gofreak egin ditugu ere, egin dugu ere untable bat, eta beste snack desberdin batzuk, adibidez, cookie bat egin dugu ere. Azkenean ezagutza guzti hori, bai hemen sortutakoa eta bai hainbat ikastetxetan sortutako ezagutza, irakasleen artean hedapena egiten da, transferentzia hori egiten da, eta ezagutza hori irakasleen bitartez, gure ikasleetara pasatzen da.